Ongi etorri gaurko Ur Handitanera. Ur Handitan gaur itsasora. Orio herrian gaude. Duela 15 bat egun, hemengo arraunlariek Kontxako bandera irabazi zuten aspaldiko partez. 10 urte Kontxan irabazi gabe asko dira. 1900 lehenengo urtean lehenengo bandera irabazi zuenetik 10 guztietan irabazi du, eta oraingo honetan irabazi gabe geunden, larritzen hasita ere bai. Oso ikusgarria izan zen traineru guztiak itsaso bizian leian aritzea. Oriotar zaleak oraindik aparretan daude. Gua izan zen, ahonditea. Danok amestuta genekan estropa. Aspaldiko urtetan itxoiten eginan estropa. Eta horietariko bat dugu gaurko protagonista, Jon Salsamendi. Zale ez ezik, dakizuenez Orioko arraunlarien entrenatzailea da. Jon Salsamendi erakutsi du psikologo handia dela, eta jarri ditu mutilak Kontxari begira, gainera inplikatu du herri osoa, 2 egun lehenago deitu gintuzten entrenamentu bat ikusteko eta mutilei bultzada bat emateko. Eta entrenatzea atea zienen, elkartu zen, baina estropa askota baino jende gehiago. Eta horrek ekarri zituen, beha galadillo, azkeneko 3 olatu eterno ikaragarri horiek hartu, eta danak atzen ustia. Duela urtebete itzuli zen sorterrira eta berehala Kontxan berriro irabazle. Dana da Kontxa. Orion obligazio parte bat izango balitzake bezala. Ez urtero lortu daiteken zerbait, baina bai hor burrukan egon berdana eta baten ez baldin bada hurrengoan dan ba. Orion etzon 2., 3., 4., 5. irabazi, galdu. Eta irabazitare, segun ze irabazten zenun. Nik izan ditut urteak Orion dana irabazi, baina Kontxa ez, eta hori galtzia zen. Gaur beraz, herria eta pertsona, komunitatea eta norbanakoa. Arrauna dela medio, inon gurutzatzen baldin badira. Ze txarra dan entrenadoria, ze ona dan entrenadoria, mutilak aurten gizenak daude, aurten oso argalak daude, aurten ondo haidi entrenatzen, aurten gaizki haidi entrenatzen. Orion arrauna daun gauzik handitena da. Kaleko konbertsaziotatik 80 beti arraun kontu dira. Ondina, ez dago futbolik, ez dago beste kirolik, hainbeste beteko unikan. Herriak, Oriok berak noraino laguntzen du? Nik uste lagundu baino gehiago sentidu emate jola. Izan daiteke laguntza edo batzutan izan daiteke frenoa baita ere. Arraunlaria lasaitu edo guztiz tensionatu egiten du. Noraino lagundu dezakeen herriak? Kontxako bandera bat irabazteraino. Tradizioa dago lotura bat, belaunaldiz lotzen dana, gurasoetatik seme-alabetara pasetzen dana, eta horrek ematen digu harrotasun bat, ematen digu herritartasun bat. Plazatik buelta bat eman, plazako jendearekin, jubilatuekin dala, arrantzalekin lehorren daudenan da, behintzate gertutasun bat adierazten saiatu, entzunberrekoak entzun, onak eta txarrak, obie izatea txarrak aitzia, mejoratzeko. Bizitzan hobetu edo txartu itezea, mantendu ez da ezer mantetzen. Eta egia da, ekarri duela aldaketa gauza askotan, entrenatzeko moduan, arraunlari entzuten zaizke oso gauza celebreak, ez? Inoiz egin dituzte esate baterako entrenamentuak itxuka, begiak tapatuta. Eta gakoa non egon da? Mutilak nire lan sistema horretan, nik uste lortu dudala berak ia konturatu gabe, inoiz ez bezala eta inoiz baino lan gehiago egiten. Lan asko indue, ordu pila sartitue eta enteraturez dien. Berriz bueltan etorria konsagratuta. Arraun mailako entrenatzaileik onenetakoa edo onena bezala bihurtuta. Jaso deu, eskuzabalik, herriko semedan bezala, arro, eta urten
San Pedron pare. Maitia da. Lehen hori bai, eta oain sandeuna, gehiago. 2005 intzun urtebete entrenadore bezala, emaitzak etzian txarrak izan, baino, bueno, pentsatu zuten, etzala honena beha jarraitzea horion oso gogorra izan zen, gehiena beretzat. Lehen hori egon zan, euki genuen entrenatzaile bezala. Eta Arraun Mugikorrian emaitza oso onak lortu zituen bezala, traineruan etzun horrelako arrakastaikan euki. Ez dugu esango gaizki bil izan ikane. Eta horrek ekarri zuen kaleratze bat. Hori emaitza dalako, izan dalako garrantzitsuna. Nire emazteak oso gutxitan iteun egar da eta orduan harrekin zunear. Nik ez nuen egarri, baina harrepai. Ebak bai. John se fue con una mano delante y otra detrás, hasta astillero, que no se fue a un club de aquí, claro, y en este mundo cuando sales, porque hay veces que hay gente que le votan, pero oficialmente no le votan, se ha ido porque ha querido, pero a John la publicidad que le dieron fue bastante mala, y tuvo que remontar, o sea, al final tienes que remontar todo eso, Baina zorionez, gure etxen badakau kirolari olimpikoa, nire emaztea Atenasko olimpiadetan egon zan, Arraun munduan baita ere. Euskal Herriak eman duen emakume arraulari olimpiko bakarra bere izan da. Berak esaten du familiarentzat izan zela gogorrena. Bueno, familiarentzako izan zen gogorrena guk bea ez genulak ondo ikusi. Triste zeon, pena zeukan. Urte bat bakarrikan utzi zitzaion, nik ere uste orduan aurretik zijoala pixkat, eta agian etzan ondo ulertu beak nahizun lana. Lehenguazten entrevista baten Benito Lotxundiri irakurri nion, esana ze galdera hori intzioten, gutxi gora bera, nire orduko lana. Eta agian konturatu gabe, ulertu etzen aurreratu bat izan itzan. Baina, kiroltasuna hondiakin hartu nun, nik kanporatzea eta aldaketa bat izatea. Gure besatzeukan, baina oso triste izan zen pixkat, ni beti esaten dut, 11 urte erbesteratuta egon gehala. Erbesteratutako familia izan zaete? Bueno, bai. Jonengatik? Bai. Gure betiko lagunak beti horre ondia. Pentsatzet, lagunak etzienak izango ziala, utzi zigutenak kaso egiten, herrin, edo Jon astilleroa juntzanen, kasu hortan astilleroa juntzan, hori jotik, hemen ez zutelako baia behakin kontatzen. Niretzako da erbestean egon gehala, naiz eta hemen jarraitu bizitzen, baina asko ikasi deula, kanpon egoten. Hasieran astilleron, gero Bermeon, denetan ditugu lagunak eta hemen ere jarraitzen dugu lagunak egitzen, orduan ba. Salsamendik egize da injarra hundizo montzo, Bermeo bateri, Urdaioi bateri, injarra hundizo montzo. Orduen, esatie salsamendiz esan da, guretzako, persona bat esan da, entrada bat esan da, ona esan dana Bermeo bat entzako. Titulo asko iraztu du, beraz. Ganea, berak nola etzen dauen berba, nola animeten dauen gentiek, nola etzen dauen gauzek, haulan ez da? Coge cariño enseguida a los sitios. Siempre va y se queda. En Bermeo consiguió el top, digamos, ganar la liga, ganar la concha, y dice ya, estaba maravillado de la gente y del sitio y todo, porque, vamos, John es que enseguida hace cuadrillas por todos los lados. Pero bueno, el proyecto se acabó. Peni izan da, bera izan zen, familitxet hori, azkanin batzetan, beran errenetzen bidagula, eta, bueno, zeko zua, bueno. Bueno, kontu da, salsamendi izundu hori emestratako da posi gaude. Ja, posa. Bai, salsamendi gogorapen edo hori beti izango gona, Hori ez da izango txarra, inoiz. Ni bai astilleron eta bai Bermeon, behin baino gehiotan ni urgentzita, medikuta urgentzitara jo naiz. Ansiadadekin, Eta, zu momentu hortan ez dakizu, zer dan, baina zuk usten duzu hilingo zela. Nei pasa zait hori, eta ez dit lotzik ematen ezatia. Bai astilleron eta bai Bermeon. Eta ez daka zer ikusirik momentuko kompetizioakin edo danadalgoakin. Eta ez nik ala esatetelako, aipatu izut, ni profesionalan esku jarri naiz, iruditu zaidanen ala inbernula. Nik izan dut egunak etxen bakarrikan egon, hori astilleron gertatu zitzaidan, Bermeon ere bai inor enteratu gabe, gaueko ordu bata edo ordu bitan, telefono hartu, bat bide ditu eta ambulantzi bateri ditu. Akojonau. Horiok berak, herriak berak ere, Jonen ibilbidea markatu duela esango zenuke? Bai, asko, ze hasi zanen, orduan ere etzun despuntatzen, 15-16 urte zitun,
etzan onenetakoa gaztetan, lan asko intzun arraulari hon bat izateko, eta gero pixkat izan zan Jose Luis Korta etorri izanen hori joa, beti izango dut, bere arrauneko aita edo maixu edo hor simbiosis, ez dakit zer esaten dan, hor zerbait egon zan. Harrek errendimentua bakarrik baloratzezulako, ez izen abizenak edo zeharpegi dakasun. Nik jo implikatu nintzen, ere errendimentua goraka juten hasi zen, eta hurrengo urtean, 82an, zorionez, aurreneko trainerun sartu nintzen ja, eta kontxe irabazi nun, 21 urtekin. Gero bizitzak pixkat banatu ditu, hori ni ez naiz inor. Hori esateko, baina badakigu pixkat aldenduta daudela, bakoitzak edukiko ditu bere arrazoiak, baina bai izan zela pertsona oso garrantzitsua. Zer uste duzu zeukala Kortak? Ura etorri zan hona, berak orduan 52 urte zituen, hogandik sasoitzu zion, oso. Gaur egun alaxi jarraitzaigu, baina orduan oso fuerte zion hogandikan. Aurreneko egunetik ikusi genuen nola entrenatzezun, eta ni pentsatu nuen hau ite nahi dana, oain arte azken urte hobetan hori joan itezanakin ez dakaz zer ikusiek. Eta esaten nuen, honek 52 urtekin hau ite balin bau, nik 20 urtekin dobli emerdet. Eta igande atzaletan esaten mazien, etorreko alaiz, Hernania mozkortzea jumerren, hori joa arraunea. Prestakuntza fisikoaz gain, mentalari ere garrantzia handia ematen diozu. Askotan galdetzei hori, eta badirudi ni psikologo naizela edo lako bat, ni psikologo baino gehiago ni erua naiz, eta tipo oso rarua. Beti beak esan izan digun bezala hankak lurren euki berdia, eta nik uste hori jendia ikusteko eta estropatanetan eta entrenamendu askotan hankautzik ibitzea, eta hori ohitura bezala hartu du. Beak esaten pertsona raro hortan, olako gauza egite ditu eta bere zentzua daka. Grazia emateko, ez dakit, eozein ingurutan dabil lurra belbeltza da eta behan hankautzik ibitzea pixkat txokantia da. Bai psikologo eta bai psikiatrak bisitatu izan ditut nik, eta lasai asko esatet. Askotan estresak eta ansiadeak abisatu gabe atakatzen dizu, momentu hortan ez dakizu ze gertatzen zaizun, baina oso gaizki sentitzezea, eta ospitalera, eta guztian pasa. Eta guzti hori, entrenadori izaten jarraitzen. Arratzaleko 5etan etorri klubea, eta inor enteratu gabe ze gertatzen nahi da. Ze zure lan hain berzu. Zu ezin ezu arailatu neharrez. Arraunlari izatetik entrenatzaile izatera. Errespontsabilitatea asko handitzen da? Bai. Familian nabaritu zen duten? Bai, arraulari bezala gu lasaio geunden, baina gero ja entrenatzaile papela berriro hastentzea sufritzen geixio, diferente. Nire aita plazak izona zan da, plazan asko egite zan da, plazako kontuk eta bakizu zeizatean, eta nire aita odolberua zan da, eta beroture egite zan, eta... Eta hori ora itzultzeko aukera suertatu zenean, zer pasazitzaizun burutik? Errespeto handia, aitak ematen zigun beldur pixkat, aita zeirute zeizu eta ondo pentsatu aldek, Jon, ondo pentsatu aldek. Baki zer ziokene, ondo pentsatu aldek. Bai, eta ondo pentsatuet. Orduan aurrea. Jon Salsamendi da herrian garrantzia duen familia bateko semia. Garrantzia diot Arraun giroan, bere aita zana, Jose Antonio, izan zalako klubeko kide, direktibakoa, izan zan arbitro ekipoko kide baita ere, eta zan gizon optimista ikeragarria, eta Jon Salsamendi jaio zan egunian, bere aita zanak, Elizan bataiatu aurretik, eraman zuen klubera eta presidenteari esan zion fitxa egiteko, sozio egiteko, eta beraz, Jon Salsamendi da jaio zan egunetik, hori joko Arraun klubeko bazkide. Izan dela historio guztionen protagonistetako bat, gure eta Jose Antonio, eta horregatik handakau, pena pixkat, pena edo tristura hori, baina gora biratzen dut eta beti ikusten dut parrez da hola, hasi kontentu gaude danok. Aurten ikindeten guztiak konotazio familiar oso fuerti eukidu. Aurten otzailen aita juntzaigu, eta aita beti izan da klabe nire Arraun ibilbidean. Beti aldamenetik, pixkat diskreziotik. Saria aitari eskaini behar ziola bazanekien? Pentsatzen nuen. Ez du esaten zeni eskainiko dio, baina pentsatet aurten etzakela dudik nori eskainiko zion.
Eta hori entzutean zer sentitu zen? Beak inu bat intzigun goitik. Aitak intzigun guri kinua. Hori ziur nago. Hango lau euritanto erori zian eta Jose Antonio nazian, fijo, guretzako zian. Argi esango dut, aurten, aitak ezer esan gabe ere, aitarengatik ez balitzake, ni aurten ez ditan hori jo nengo. Eta ez nintzen kapaz izango, ez hori jo etortzeko, eta hori joarekiko eukideten jarrera eukitzeko. Klub barruan eta klub kanpoan. Eta dana beragatik izan dut. Bere merituagatik. Orduan, nik guzti honei, aurtengo denboraldi honei titular bat jarri berko bani joke, aitaren izenean. Pare meu, que ja no ets al poble. Pare meu, que potser algun dia molt distretament estimava. Pare meu, que te'n vas anar pel carrer sense ganes. Pare meu, que potser algun dia molt distret m'estimaves. Per la sang que em corre tan brava per les venes, per les faccions de la teva cara que se m'esborra. Com el crit que ofega el meu pit, pare meu, per la cicatriu que et partia sencera el ventre, pare meu, pels tals secrets de la ceba, els dits de la mare, pare meu, per les tardes pàl·lides a la cuina de casa, pare meu. Pare meu, que ja no ets al poble. Agora zaltzea, Marijo. Alilo honetan nola ateratzen ginen hor balkoia eta Bai, aita pasatzen zanen da bandera lutzatu, amak musi emate zion. ama egote esan hor, Hemen aurreko txiki, hementxe. Ez dakit ez da nola kabitze ginen, 8 pertsona 50 metroko etxe baten. Bai, goxo. Goxo. Hemendik pasatzen zan trainerua, eta txalo ite genuen, ikutu, ikurriña, ama muixu eman da, eharra izaten zen. Eta amak zer erlazio zeukan Arraunarekin? Nire ama etxarriaren askoa da, naparra. Eta, imaginatu zaite, zer erlazio jokiko Arraunarekin. Itxasua ikusi ere ez, 14-15 urte konplitu arte. Handik Donostia aldea etorri zan lanea, gero nire aita ezautu zuen, eta hemen gatu zan, ja betirako. Baina Arrauna, zezagun nuke, pixkat amor odio, nola izatea. Gustatu bai, badakilako ze suposatzen hemen Arraunak, baina neiz sekula, pixka kuriosoa da, ez dit sekula animatu, baina nire erabakila Arraunitia zan bakoitzen, beha zan gehien laguntze zidana. Segurazki nik Arraun hartu dituten erabaki garrantzitsuenetakok, amakin hartutako dira. Eta emandikan horrea xemoila. Amonan den da. Amonan den da, moilan. Eta bizimodu guztia hementxe. Bai. Gure amonatrini gukin etxen bizi izan, aita ama eta amonare bai. Asteroko kroketak eta asteroko bizkotxok eta egite zian. Eta nire amonak bizkotxo egiten zion bakoitzen, beti harri launtzen joten izan. Eta hortikan behukin nun, sukaldearekiko harreman bat eta gertutasun bat. Eta beti saltzeatzen ibiltzen izan. Zentralea gute ginen, zentralea, Tokialaiko hotelea. Amai hor launtzea, beha kamarera eta gu hor, sukaldeatzen, Kubierto sekatzea. Nola jartzezun ba, hotelen, Tokialaien? On parle français. On parle français. Inorgetzekin, frantzesez. Eta gero ateratze ginenen, egualdi hona basan. Bainatzea, arran plan. Zaka.
Eta zure anaia txikiak zeitezun hemen arranplan. Igeri jakin gabe. Ureta salto. Ureta salto. Ua Valentia, nera alden, ua Valentia. Jon, gogoratzen duzu Arraunarekin izan zenuen lehenengo kontaktua? Bai, ez zaidaztuko bildurri ikaragarri japazen nolako. Nik Iauri joko gaztedanak bezala, aurreneko kontaktua izan zen, udaran klubak emate zituen kursiotan. Ez tekit, 11-12 urte izango nituen. Konpetitzen ibiltze zian aholku mugikorreko untzi baten hartu gintuzten, bakar-bakarrik edo binaka, eta hiladana bolkatu iteginan. Eta bai, apuro eta bildura handiakin aurreneko kontaktu hori. Kaixo Edurne, atzaldeon! Atzaldeon! Ez diaterako. Kaixo Martina! Zer gozatzen dira? Jontxu jetxi da, no? Jontxu hemen. Aixo potoko. Hala. Aber galtzat jegora. Maria. Aber galtzat jegora. Zemos eskolan, autobusan. Kaixo Maria. Agur birraia. Agur, zen. A ver, Venga, matxaketak. prontus, Venga, guazen amatxoekin. Venga, guazen. Bueno, pues Jon y yo nos conocimos pues remando, ¿cómo puede ser de otra forma? Pero ya te estoy hablando del, pues no sé, el 96 o por ahí, estábamos, pero no aquí, ni en Orio ni en San Juan, sino en la selección. Cuando estábamos de concentración, solíamos estar en Sevilla o en Bañolas, y ahí nos conocimos. Ikastola utzi zunen, behajuntzan sukalderitza ikastea 5 urte Donostira. Eta, claro, handikan ja gero joan zan, soldauzkara, gero praktikatera, eta nik usteet 20 urte arte zura ligatu, tipuak. No fue un flechazo, ¿eh? O sea, te digo, no, siempre me dice, tú pasabas de mí, pero bueno. Bai. Bueno, nik egutxi, nik egutxi. Egia esan nik egutxi, baina bai. Ez que bere bizitza beti kirola izan da. Al final ahí estás como una burbuja, o sea, estás con la gente del deporte, estás entrenando todo el día, no salimos muchos, entonces es estar con la gente y el roce hace el cariño. Ez du de kasu? Zemos Martina. Zemos eskolan Martina. Venga, bestaldea. Ez zan bat ere parranda salia. Karo, hango disiplina da, arrauna, asteburutan esatera, arrauna, esatera. Ez disiplina militarra, Denbora gutxi izatezun, ez da, ligatzeko. Baina, bueno, imaginatzet zehose egingo zula, izkutu naunke zea. Zer marindatzeko ama? Zingo dugu. Que quieran. A ver qué hay. De lo que queréis. Nocilla no, que hicisteis ayer. Gaur egun, bai, ja, oso guztua dago ja 3 seme alabakin. Eta, bueno, eske hor anekdota bado, porque bere emaztea de arraunaria zan. Orduan hor sortu zan bere zea, ez da? Modioa. Arrauna den, bestela de igual ez duen ligatuko, sekula. Segi, gora. Venga, está abierto. Venga, arrura. Gauza asko utzi ditut, arraunagatik. Asko esaten detenen, da asko. Eta gauza asko lortu ditut, arraunagatik. Nire emaztea arraun munduan ezagutu dut, bera San Juan darra da. Agua. Bokata hundila o normala? Bueno, berdin da. Normala, venga ba. Jon, aurrena fruta, Bai. Eta Mari Martin ere bai. Zorionez, nire lanak usten dit momentu honetan familiataz ere, asteburutan ez, baina astetarten gozatzen, umeak ni moldatzen ditut, emaztea lanea juten delako, eta eskolara nik emate ditut, ni jasotzen ditut, eta umeen haurtzaro hori intensia hondin bizitzen nahi naiz, eta egia esan oso gustukoa dut horire. Aquí peor porque no veas tú, teniendo al lado, dice, hoy me voy al club a las 5 igual, o sea que... A ver, sarna con gusto no pica, entonces cuando estás a gusto en un sitio, pues siempre encuentras cosas que hacer. Pero como, vamos, lo que estoy hablando, si alguien del remo va a ver esto, pues identificadas todas las mujeres de remeros, de entrenadores, de los marineros que se van a la mar 6 meses, porque al final son 3 niños pequeños que tienes que estar ahí, ¿no? Venga, esquena, María. ¿Qué, hay que andar siempre con tratos con esto? ¿Siempre igual? Venga, ahora y Martina. Déjale un poco, déjale. Pues te encuentras sola, pues eso, madre soltera, como digo yo. Es lo que hay. Y te ven el día que te ven en la calle, todos juntos, ahí va. O te ven sola por ahí paseando, uy. El otro día iba andando por aquí y de repente saluda a una chica en Agur y se me queda así y dice, uy, no te había conocido.
Y luego, claro, me faltan los tres mosqueteros, entonces te ven sola y es como que, pues es lo que hay. Etxeko erregia. Ez? Etzea etxeko erregia? Venga. Hoxe baietz. Venga, dana jamerra, Jon. Eta gero jolaztea patilloa. Muchos fines de semana pues que tienes que tirar el carro con los 3 niños y gracias a mis padres, la verdad, que han estado ahí, bueno, cuando vivíamos en San Juan estaban todo el día. Y ahora pues vienen muchísimo, porque si no, pues te encuentras, pues eso, más sola que la una. Ez una izarpegi da hori, serio. Porque a Jon le gusta la música, poner sus músicas, sus canciones, ¿eh? Es que es lo que hay, entonces lamentarte de nada vale. Este no nos sale remero, Aunque yo nada. le hice socio el primer día, Ya. como mi padre a mí. Sí, ¿qué? sí. ¿Por qué dices ya con esa cara? No, porque socio a uno, a las otras, ¿A quién otras? a las niñas, ¿qué? ¿A las niñas no les hice? ¿Cuándo nacieron? Ah, no lo sé. No les hice, no. No, porque camisetas no trajeron de las niñas. Claro. Pero eran sanjuandarras, ¿no? No, está bueno. Zer utzi duzu, zer galdu duzu arraunagatik, ahaztu ezin duzun zerbait. Ezerk ez ditutzi marka bat esanaz, joda, hau inbertzen nun eta hau ez tezuin, ez da. Ba, lagunakin pasa dezakezun orduk baino, uneko 10 bakarrikan. Marti, Zezatek. gaurko afaiako ni postu diengo ja, beste guztia. Lasai, beste jenseok. Burun deuska, 1000 gauza, baina kuadria etortzen nahin, gutzako ez da salsamendi, gutzako da Jon. Beti bezala antxebilek. Liau, bakik, ze liabak. Igande ningen nina, kristonak egin. Parranda gero? Donostin, ez, gaur Jon. Bai, baino. Donostin, junginuan, taberna, Pako Buenoa, Baseñoan marruzka, Pako Buenon, ni bakarren hori jogua. Eta azten hau marruzka, eta kamaerua de, kabizeta hori jakin azpidikan. No joda, bai, Bakarra zitxon, Ai, Dios. Eta Baseñoan marruzka, eta kamaeruak, ata zitxian, zera, bi gama gabardina eta, nervioso ikustauta, aiba, egutako. Bai. Nik honek ezegiko ja. Eman eurra, horrei. Tarta egiteko. Aspaldi ez joan tarta trufa, San Nikolas da, azkenekoa. Bai, 89. urte bukaeran, soldaduzkara joan nintzen, urte bete pasan honan, eta handik bueltan, profesionalki aukera edukin nun, sukaldaritza lanetan hasteko, 19-20 urtekin, ja 20 urte itera. Eta urte hartan, 91. urten, eta hori zen hori joa entrenatzaile gisa Jose Luis Korta. Berakin ikasi nun zerbait nahi dezunen bidea bakarra dola eta nahiko garbila dela eta hortik sartu behar zula, bide hortan sartu nintzen. Nik ustartzen nun orduan sukaldaritza lana eta arrauna. Momentu bat ailatu zen ezin zala hori konpaginatu. Eta nunbait nire burua triste zebilen, nik ez nun esaten, baina ordu nire ama kontuatu zen, ni tristenen bilela, ama galetze zidan, ez ez idala ondo ikusten eta berze gertatzen zen, eta bar. Eta esan egon, nire arraunkarrera bukatzera zijoala, inkompatible zialako. Nire aman ilusio handia zen, nire ostalaritzaia ikasketa horiek eta sukaldaritza lana eta bar, baina bera izan zen, esan zidana ala sentitzen manun, arraunen segitzeko eta arraunen probatzeko. Eta, gero, horren beste esfortzu induen ama eta aita batek nire ikasketak eta bar, hori izate zuenen, alde batetik posa sentitu nun, baina beste alde batetik konpromiso bat ere bai, ezin inola falloin horrei. Guatzen naiz, azkenengon, etorri soziadea eta bakarrikan. Hiruretan oso gehatu gina, lasai Jon, dana listo zio. Ni hiruretan etorri honea, eta ez zerrein gabe, kau esos, baina. Dana poteatzen. Dana poteatzen, eta ni hemen liauta. Kuadrilla juntatzen geha, hilian lehenengo larun bata afaiak beti. Dekan lana eginda, eta gero etorri honea, eta postriak berakarri, trufasko tarta eder hori. Hau zeitu niteke, hau pixka dana forma eman, frigorifikon sartuko ju, eta gero txokolate beltza gainetik bota, eta jazta. Oain, en plan albañil. Paleta, faltaek. En plan albañil, paleta ni biltzeitzan, txikitan frontoien, bateria jotzia ikaragarri gustatzen zait, txikitatik ez, gaztetatik, nere kaxa, arrolari ez banitzake, rockero izango nitzake, zergatik ez. Korrika hona itzan, dantzan hona itzan. Ostra, arraunen, esateiek hona izela. Esateugue. Danaztek, ondo iko, ez da? Hizkuntzak ikastea, nire zea bat izan denik frantzesa txapurreatzen dut, inglesa txapurreatzen dut, baina benetan ikasi ez dut sekula ikasi, eta beharko nuke urte bete jun, alde batea edo bestea. Futbolen ibiltzek ginen, balakiz zeinekaten hola anekdota horreku erdua. Ez? Ez guatzea izentren hori Agustin. Agustin, jode. Kriston gizon ona, entrenatzaile... Honek ja. Eta guatzen hau
ostiraletan itezin konvokatoria. Lamaten partidu daiteko. Batzen hau. Danok bestua joan eserita. Eta guztinak, bueno, konvokatoria bilarko. Ibai, Ies, Ibai. Eta ez dut esango izena, baina ekipoko batek. Agustinei, izan zuen, Ibai, eta beste horrek. Hori! Agustinei, bueno, Ies. Ibai. Kategori. Alatake. Azkenengo bemetu guri, Buen dia, errendek. Profundo, como se quieren las coplas. Vengo elegante, mis festivos son para mirarte. Se me ha hecho tarde, pidiendo por ti a la Virgen del Carmen. Aunque te gusten los planetas como a todos los puretas, yo te quiero igual. Yo te quiero igual. Yo te quiero igual. Yo te quiero igual. Tandema esateu, bikote ona osautze dela, baina azkenen beak badaki bere lana oso ona dela eta talde on bat berdula. Ez da bilo gaudelako edozein ekipota jun eta talde horrek garaipena lortuko ditula. Nola definituko zenuke Aranberri? Patroi bezala fenomeno bat. Pertsona bezala, basorionez arramondunez autoritu da nila pertsona danak bezalaxe, oso pertsona erresa. Oso langilea, oso fina, oso komprometitua. Eta netzako deskubrimiento bat izan da, eta azkeneko 5 urte betan beharakin lanen jarduteko suertia izan du da. Bate batzukengo dira, arraunetik bizi dianak, baina arraulari aldetik amintzat garai honena pasata daude, lehen diru gehiago zeon, eta jendia bizi izan da arraunetikan, baina orain ez, arraulariak aparte lana inberra daka, bizitza aurrera atatzeko eta gure bai hola ibiltzeka. Ez dago hori jotarrik, kantu hau ez da kinik, ez dago mundun herrilik, bandera gehiago dunik. Aliron, bandera da orion. Zure ibilbidean Estrobo operazioarekin ere egin zenuen topo. Bai. Nola bizi izan zenuen hori? Kanpotik eta barrutik. Arazo hori 2010 urtekoa izan zen, Bermeon. Ni orduan astile honean, ni Bermeora 13an entorri zen, ordurako 3 urte pasazian, baino operazioaren urterik gogorrenak 2014, 2015, 2016, orduan izan ziren epaiketak, orduan izan ziren zigorrak. Dopinaren kontrako operazioa. Hori da. Gogorra izan zen, baino aitzakirik ez nun jarri, banekin nun sartu nintzen. Eta saiatu nintzen, nire ikuspegitik, nire printzipioei helduz, eta barruan ni negoenetik amintzat ikusi nuenarekin, Bermeo defendatu. Eta ze egoeretan zegoen? Eta bestela ez, ze egoeretan zegoen, egoera zel batean, investigazio baten barruan zeolako, epaiketa baten zai zeolako, presio mediatiko oso gogor baten barruan zegoelako, eta, norberak du bere iritzia eta iritzi gogor asko zeudelako, baina nik ez nun horregatik negar egiten, bestela ez nintzen Bermeo nengo, nik enberrunula da, nik uste nuna eri helduz, Bermeo defendatu. Eta nik ez nunan, ni egonitzen bitarten ez nun inungo
gauza txarrik ikusi, inongo trampik ikusi, eta nik iten nuena da, nekin antzauden mutilak defendatu. Dopinaren kontrako operazio bat ere izan zen. Hori Asko da. sufritu zenuten horrekin? Bai, zatik ni ez nahi sartuko dopineko gai hortan, zatik gu ez geunden, gu hori kanpotik ikusi genuen hasiera baten, baina gero Jon sartu zanen izan zen auzia, orduan zuk etxeko bezala daukazu dakizuz Jonek kontatutakoa edo Jonek bizi izan duduna, dena ez, baina zerbait dakizu, orduan zuk zure iritzia dakazu, jendeak bere iritzia zuen, orduan beti ongean esplikazioak eman beharrean obligatuta bezala sentitu gea, eta guk ez genuen ezer ikusteko, baina beti esplikazioak ematen, eta horrek egiten du asko nekatu. Gaia nola izan zen, hori zeudenak esan beharko dute. Gu bakarri dakigu ondoren sartu zela Jon, eta ondoren ere guk jasan behar izan ditugula momentu ez oso politak. Etzan erreza izan, hile asko erori zitzaidan urte horietan, folio asko irakurri nituen, barru-barrutik informazio egitzeko, ez jendeak esate zudana, baizik nik esan dezagun beste aldeko abogatu, epaile eta jende asko gintze egin nuen, jakinen nolako, beraien benetako ikuspuntua, hori gerrak eta bezala da. Gutxienez, bi berzio daude. Seguruenik momentu zailenak kalean izango ziren? Bai, nola sartu zen, nolako arazoak ikusita, halako batean lertuko zala gaia, ez zutela egon behar hor, etortze zitaigun jendea esan ez, honek esan du hau, eta batzuk laguntzeko bestek, eskazoiteko esaten zan guztiari. Beste batzuk animok emateko ere, herriko jende asko animok emateko. Ikusten zelan egiten ari zan Jon Astilleron eta gero azkenen urtetan Bermion, azkenen batzuk barkamen eskatzea ere etorri zian. Epaileek azkenean zer esan zuten? Bilboko epaitegin epaitu zana zen. Delitos kontra la salud. Hori da, ez honeke akusatu batzui, esartzen zitzaizkion, akusazio batzuk, eta sententzian gatu zen, da nik ez dut hori komentatuko, ez da nire lana. Nik referitzen naiz, konpetizioan edo kirolan edo arraunean zer ikusia zuten epaileek zer esaten zuten. Eta 2014an, zidurien, korriente bat segon argi eta garbi esatezuna, Bermeo kanporatu ingo zutela eta ez genula lehiatuko. Eta hala izango balitz, asumitu inberko nuke. Eta punto. Hortako daudelako epaileek, da nik hori errespetatuko nun, baina epaileek ez zuten hori izan. Epaileek izan zuten, Bermeok jokatzeko aukera zula, baina puntuetan eta sarietan zantzilo bat zuela, eta guk arrastratu genuen 2014an zantzilo hori, eta horren gainetik konpetitu behar izan genuen, nire iritzian desbentaja baten, batzuri oso zigor txikila iritu zitzaion, beste batzuri esageratua, ni horrez nahi sartzen, nik iten etena da, itxoin epailek esateuen. Ze pasatzea, bide horretan, pseudo epaile asko daudela. Pixkat ez bali maziko esten hor parapeto bat hor jartzen, asko sufritzen da. Zuri pertsonalki nola eragintzizun? Desgaste handia. Desgaste handia. Hilea galdu zenuela esan duzu. Eta ez dakit urtek galdu dituten, da estresa handia, estresakin da, ansiedadakin da zabiltzanen beldurtu itezea, lokomotora, ze pasatzea, txarrena da ez dakizula ze gertatzen zaizun, eta iruditzen zaizu, ez dakit, zehose txarra bilotzetik, zehose txarra pasako zaizula. Eta gero esplikatzea izu, eta orduan, informazio egitzia hona da, eta ordu ezkeroz nik uste izan ditutela episodiok puntu horretara berriz ere eraman itezkenak, baina ikasi dut hori pixka kudeatzen, eta ez da erresa, baina lortzen da horire manejatzen ikastia. Dopin operazioaren erdian izan zen? Bai. Entrenatzaile izateak desgaste handi bat dauka, ze pertsona asko ginaizia hor harremanetan, harreman honak eta harreman ezain honak, baina horrek deskansuak entzezian, asko. Eta hori gorputzak abisua emateizu. Zete, para. Eta iruditzen zait, alakorik isilean eramaten duen jende asko dola, eta nik da nahi animatzen jot ontaz hitzeitea lasai. Larun bateko estropadan, Bermeoko zenbait zaletuk esaten zuten
medioei leporatzen zieten, Urdaibai egurtzeko intentzioa ere egon dela. Momentu honetan? Urteetan, oraindik ere. Urte horietan, agian bai. Eta oraindik ere ikusten omen dute, oraindik ere badagoela medioen aldetik. Izan daiteke, markatu egiten du, urte horiek sufrimenduak markatu egiten du, eta askotan betire, oraindik ere bazaude ala defensiba, ez da, eta igual Bermeoko jende asko, alazio eta eozen detalle, erabate edo bestera interpretatu ezkero, igual alakorik iruditzia normala da, baina nik uste momentu honetan Bermeo normaltasun baten barruan dagola, kanpoko relazio horietan, mentzat. Inorrez gaude kontentu segula medioekin, betire hori medioetako jendeak askotan aipatzei gue, etxe batea jutegea eta bronka botatzei gue. Ez diolako kaso egiten edo gaski itziteu deula esatigulako. Bestea jutegea eta guztiz kontrako esatei gue. Pelota hobi ite jola eta beste ez da. Orduan, beti dano kapritxoso gea, baina nik uste momentotan Bermeo beste edozin klube zelaxe toki berdinen daola, iritzi relazio horietatik. Arraunean ja ez da hitz egiten dopaje kasuei buruz. Klubak garbi mantentzea lortu da? Beti, entrenatzaileok gea, nire ustetan, arraun talde baten edo kirol talde baten responsabilidade handiena daukana. Guk ezin dugu beste alde batea behiratu. Eta medikoan lana da, arrolari ja sano mantendu eta arrolari jai errendimentu onena ematen lagundu. Baina arrolari sano batetik abiatuta. Baina badakit, gauza gondo indare, irabazten dezun bakoitzen, beti sospetxa horrean goala. Orion jaio izan ezpazina, uste duzu arrauna etzenukela inbeste sentituko? Segurazki zailo izango zen. Nik beti bai sentitu dana kirolarekiko gertutasuna eta grina. Eta etxarriarana zen jaio izan manitza, segurazki ez nitzake arrolari izango. Ez dakit, aizkolari, harri josatzaile o pelotari o zer izango nitzaken. Baina noski uste Orion jaio izanak danoi markatzeigu. Danok ez deuz egitzen. Nera ni baino lehenuaz izan arraunen, eta harrek beste bizimodu batean mandu, baina noski Oriotar izatiak markatu dula edo zer ikusi handia izan dula arrolari izate honetan. Bai, justo honea, altzagora, etorri honea. Toletan limite arte. Bale hor? Batzutan gorroto izan duzu arrauna? Sekula ez. Sekula ez? Sekula ez. Beti maitatu? Bai. Maitasun erlazioa? Bai. Maitatu edo behitzat hor egon izan nahi dut. Oporreta jute naiz da enteratze bali naiz arraun elkarte bat daola hiribur horretan, beti harrimatzen naiz. Baita Zelanda horreira joan izan. Bakarrik joan izan 2010 Zelanda horreira 15 egun pasatzea arrauna nahitzakitekin. Ikustera eta ikastera. Egunan 24 ordutan beti eskaini izan da, jozein arazo handi bilakatu baino lehenuo, beregana jo, laguntza eskatu eta oporreta jutenean, bai. Dano guain dispersio baten sartzea eta bakoitzak bere zeadaka, baina beak urrengo urteako taldia lotu berra daka, eta oporretan da honen bai beti telefono edukiko zu, bea. Arriba honea, aguztutzeko! Beak esateu, bea enterratzaile bezala danen, ama bat bezala bi usteala, eta gaizki portatzen zanen edo zure mailan etza duenen, egur pixkate bai sartu behar dizu eta hortak hori eskua badakaz. Imaginatzen duzu Jonen bizitza arraunik gabe? Arraunak ere badu aulki mugikorra, bea da hori bai izan dela bere bizitza, betidanik, pasake, pixkator atzean dauka, baina iruditzen zait, ez balitz traineruakin aulki mugikorrean edo zerbait egingo lukela, edo pentsatzet arraun munduari lotuta jarraituko lukela.
Uste duzu etorriko direla beste urte txar batzuk salsamenditarrentzat Orion edo... Pasa genuna baino txarrago ez, hemen azkenen kirola da, badakit bere bizibidea dela, momentu hontan kirola, eta orduan gu nahi dugu jarraitzea beak, baino kirol bada, lehenengo pertsona da, lehenengo osasuna da, eta lehenengo familia da. Hortik aurrea Arrauna bigarren plano baten uzten dut. Pues eso, ahora es el mejor entrenador del mundo, ahora está guay, ojo, John, ¿qué haces? El mago, ese mago. No, John, el mismo mago que tenéis allí, lo tenéis aquí. Y no lo subisteis ver. Y ahora ha venido y, pues eso, a ver, es su pueblo y es Oriotarra. Pero bueno, esa espina está ahí. Osasunik gabe hemen ez dago inongo arraunik. Beraz, gero-gerokoak. John es el típico que de repente le llamo, ¿y qué haces? No, es que estoy llevando el remolque a las regatas hasta Galicia. Y yo, ¿pero qué? ¿No tienes...? Pero no, en Bermeo lo llevaba él. ¿Y qué haces tú llevando? ¿Ni nadie más? No, porque me gusta a mí, yo tengo que controlar esto, yo tengo que controlar lo otro. O sea, al final se echa igual demasiadas cosas. Pero es así, no lo cambias. No nos podemos quejar. Los hay peores. Como decía uno de mi trabajo, les vamos a hacer santos a los que tenemos en casa después de las cosas que ves por ahí, ¿no? Pero ¿cómo le vas a echar la bronca? A veces te mira con esos ojitos, pues... Irailaren 10ean, ni baporea jo nintzen, bandera don baporea, eta bandera ez nuen astindu. Ez dakit ez ditzen akorratu, bandera gutxi jena zan ospakizuna. Nik... Jazta. Uste duzu harro egongo dela, oso harro. Bai. Seguro. Zure kontakizun guztian garrantzi handia daukate bai aitak eta bai amak ere bai. Bai. Ama esan dizuet, arrolari eta arrauntzale izan gabe, naparra izanik, sakanagoa berak erraztu zidan bidea, eta aitarengandik jaio nintzen egunen, arraun elkarteko bazkide intzidan. Baina alata guztiz, sekula etzidan eskatu arrolari izatea, beak bere erara bizitzezun, baina ni badakiz esan zitzezun, nik asko itzen dut berakin, eta azken astetan bare gehiago, eta aita oso lasai juntzan, eta ni oso lasai gatu naiz. Nazta? Eta ez bazintuen Orion bueltan nahi zergatik uste duzu zela? Beldurragatik? Ez zulako nahi sufritzia. Aita batek sekula ez du nahi seme alaba batek sufritzia, eta hemen aukera asko daude sufritzeko. Aukera asko daude. Horregaitik eskaini zenion aitari saria? Eta oraindik ere. Oraindik bandera hartu eta bisita bat inberri jot. Bai. Berak eman dizu indarra? Berak ez zuen nahi ni hori jo etortzea, seme bezala. Baina nik badakit berak zer nahi zuen. Zer nahi zuen nik lortzea herri hontan. Eta berarengatik eta berarentzako. Lortu duzu? Bai. Eta pake nago. Ilan 30 arte hemen ibiliko nago hori jo alden. Aste honetan beste jefe hobekin itzin berrazakat. Baina nik hemendik alde egin baino lehenugo, zuek hemen egon oez egon, nitan hori dituko zuet. Esan berreko esateko. Bai? Eta zuen esan. Ez nauk egongo ez bozeatzen. Nik egun baten martxele dituko ziot, egun nahi dituko ziot, joritze dituko ziot, eta esan berri zutena esango zuet, eta sin mas. Lasa joan, rekuperatu, albalima zuek kolpetik ez egon bost egunez errein gabe, matizatengo ja, urrengo post egunetan alegia, gaxioz bali mazaute bintzat, zeo zein, baina igandeko eta gero ja de golpe ez erreztia, ez teko zona. Baina aurreneko hastia dek, bai? Honin dizuela. Honin digula. Azena. Venga. Nere gerrian, miros leinuan, arraun horru bio
bioskadaren oiuan, nere gerrian, miroz leinua, arraun horru bioskadaren oiua. Eguzki printze, urrez jantzia, garaiz mina, dara maleia ontzian, denboretan, mirotzen atza, kantaurian itxatzirik denukatza. Itxasdeian argina barrez, datorkio mirotzari ribarrez, itxas gizon kresatzua, ozetan minen uretan miroztua. Etzara inoiz bakarrik joango, miroz gogoa da zure arnazta izango. Etzara inoiz bakarrik joango, miroz gogoa da zure arnazta izango. Nere herrian miroz denua, arraun horru bioskadaren oiuan, nere gerrian, miroz denua, arraun horru bioskadaren oiuan. Behin eta berriro esan duzu elkarrizketan dena ematea dela garrantzitsua. Arraunagatik dena eman duzu? Dena eman esaten detenean, beti ere, inor zapaldu gabe. Dena emateko beste baten bateri kalte inber baldin badiot, hor dago muga. Eskerrik asko. Zuri. Elkarrizketa honetan ere dena emateagatik. Bai, eskerrik asko zuei.